Kaixo arratsaldeon ze moduz, bagatoz apurtxuet beranduago, baina 4:26 minutu direnean hementxe gaude, zeuekin arratsalde pasa, batartetxu betartzeko intentzioz, oso gustora, Bito Maiaren bueltan hortzu ditudan. Maite Goñi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ana Galarraga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hitz egin dugu, bai batarekin eta bai bestearekin, Ukrainako gerrak 12. eguna gaur eta guztiok, albistegietan begira ze gertatzen ari den, eta esan duguna, munduan kas gora jarrita horren beste kontutan, hitz egingo dugula gauza, interesgarri batzoi buruz hitz egingo dugu gaur, bai Maite eta Anarekin, esate baterako Maite zeugaz hasita, irudiak gaitasuna daukagu gaur egun, zuzenean, Google Mapsen sartu eta irudiak ikusteko, denbora errealean. Bai, denbora errealean, ez? Eta orduan, hortik tiraka, Googleek, biraz zer egin duen, historikoki badakizue Google Mapsek, edozein autoren edo edozein pertsonen, Android mugikor bat eramaten duenaren, kokagunea zehazten duela. Baina, erabaki dute, trafikoko datuak ez ematea Ukrainan. Zer dela eta, garbi asko ikus liteken bezala, autopilaketak daudenean edo eta ematen den informazioa da pertsonak balin badaukeu mugikorra momentu horretan, ikusten da jende asko balin badago toki batean, hor deduzitzen da autopilaketak daudela eta bar. Errepide baten geldik ikusten badien, ez dakizen bat telefono, horrek esan nahi du, ez da zela aurrera. Ez da nahi, zure izena dakitenik, ez zure ez ezerbezik horre egiten da horrelako kontu bat, eta zagertatzen ari da gerra garaian. Orduan, honek ere aluzinatuta uzten gaitu ez, kontu eda, biratze arriskutsu izan litekeen gure informazioa mugikorrak eta bar, ematea ustea horragerian, ze horrek eman dezake informazio bat oso esanguratsua dena. Orduan hemen bi gauza gertatu dira, oso bitxiak gerra garaian, ez, mapekin erlazionatuta. Eta bat izango da, Google Mapsek erabaki duela, ez justu emateko trafikoaren kokapen hori, ematen ditu beste zerbitzu batzuk, baina justu hori ez alde batari eta besteari, ez emateko zuzeneko datuak. Pistak ez emateko, jende pilaketak non egon daitezken eta garreta bar. Hala ere, gero beste buelta badago, Ukrainako gobernuak bultzatuta eta bar, hasi dira herritarrak mapa kolaboratiboak egiten, baita gobernuak bultzatuta. Eta orduan, mapa kolaboratiboietan, eta mapa kolaboratibo bat ikusten ari garen hori da, Googleek ematen du aukera, My Maps horrelako zerbait egiteko, bidaia bat egin nahi duzunean, eta bar, zure puntuak jartzen dituzu, eta osatzen zoaz zure bidaia. Eta hori egin liteke bakarrik edo jende askorekin, hiru jungo baginan baitera, hiruen artean presta dezakegu gure ibilbidea. Hor ikusten ari garen puntu horiek guztiak dira horrelako jendea joaten, jartzen joan dan puntu horiek biltzen joan dan hori. Eta zertarako ari dira erabiltzen, ez? Hoi adibidez ikusten ari garen hori babeslekuen mapa dakieben. Eta hau abiatu zuen gobernuak esateko, gerra hasi aurretik, hasiko balitz edo estanda egingo balu gerrak eta bar, nun eskutatu eta bar. Hala ere nahi honek ematen dit kezka handi bat, zeka azuk esaten balin bazu nun dauden puntu horiek guztiak eta nun dagoen jendearen babeslekua, ematen du edo nork ikus dezakela eta bar. Gobernuaren ekimena da eta biltzen ari dira herritarrak gaur egun bere mugikorrarekin ahalik eta azkarren juteko harrapatzen ditun tokia. Alde bat eta beste esan duguna Google Mapsen gogoeta hori, azkanien historikoa dana. Maite, iruditzen zaite, ze erabaki ez da? Hau egiteko gaitasuna daukagu, baina ez dugu pistarik emongo, non dagoen jendi esate baterako gerra baten gaudelako, eta kontra erabili daitekelako. Hau kontra erabili daiteke, noski, baina harrituta geratu naiz, ez du jakin mapa kolaboratibo bat zer dan nik, eta ikusita, bestak beste, aire eraso bat badau, zuzartzen zara eta badakizu tren estazio honetan, ez dakize hoteletan, badaudela, joateko moduko lekuak. Bai, eta hori oso importantea da ez, esan nahi dut, gaur egun garbi ikusten ari gara, gerrate garaia edo beste edozein COVID-arekin gertatu zena eta bar, teknologiek oso rol garrantzitsua jokatzen dutela, ez? Eta, hau da adibideetako bat. Gero, beste mapa horietako bat daukeuna da, eta oso interesgarria iruditu zait baita, deitzen da Russia-Ukraine Monitor Map.
Eta hor azaltzen direna, hor ikusten ari garen hor, puntutxo horietan azaltzen dena, bombardaketak, erasoak, eta hor egon diren guztiak, baina aldamenean ikusten diran datuak, aurreko egunean komentatzen genuena, iazki nola Belinkat eta horrelako egiaztatze agentziek eta kolaboratzen ari dira, horrelako mapa kolaboratiboetan, eta hau ere hito bada oso garrantzitsua, agentzia ezberdinek egin dezakete beraien verifikazio egiaztatze prozesua eta denok bildu bakoitzak daukena. Kasu honetan, egiten bali badezu klik edozein puntutan, ikusten da aurrekoan esaten genuen, nola ematen duen metadatuak ematen dituen honek, ez da, verifikatzeko ia egia ala gezurredan gertatutakoa. Garrantzitsua da, hau bai, ez dakit baten bat egongo dan, datu faltsuren bat sartzeko intentzioz, baina sar dezake. Eta orduen, zuk sartzen mazu, hau leku hau bombardadatua izan da, klaro, gero badator, kamarekin eta ikusten, ez, leku hau ondo da, orduan ez da sartzen hor. Hori da. Zigurtatuta da, informazio uneko egun zuzena da. Bai, eta suposatzen da, mundu mailako agentzia guztiak erabiltzen ari direla informazio hori kontrastatua eta ondo esan izateko. Halare, sarean, ondo dakigun bezala, inoiz ezin da esan euneko egunean ezer egia danik, gaur egun lehen anarekin hitz egiten ari ginen baita ahotsak faltsifikatu litezke, makina entrenatzen bali baduzu, esan dezakezu norbaiten ahotsa, beste norbaiten hitzetan edo jarditzakezula, ezta? Orduan, garaiotan zuhurtzia, prudentzia erabateko izan barra dauka eta ondo kontrastatu medioak, baina behintzat mapa honetan eta hor aldamenean azaltzen diran bai metadatuak, bai kontraste bideoak, irudiak eta bar, nahiko fidagarriak dirudite. Sare sozialen bidez, Twitter bidez, Telegram bidez, claro, jartzen dira eta informazio hori iristen da, esan duguna lehen bebai, babeslekuei dagokien ez bebai, honelako erasoei dagokien ez bebai, sare sozialen indarra, esan duguna, claro, 21. mendean gauz, 2021. urtien gauz, 80 urte atzera egin dugula ematen duelako irudi batzuk ikusita, baina, claro, 80 urte aurrera gauz. Twitter, Facebook, Errusiatik kanpo hori ere galdetu nahi dizudalako, baina sare sozialen azkanien indarra hau. Izugarria da, hori ikusi genduen duela urte batzuk hasi zan hau, eta ja badakigu ez hauteskunde bat, ez bizitza normala arrunta, ez horrelako edozein esparrutan ez dela berdin izango oraingoz behintzat. Gero batedakin metabertsoan arituko garen honi buruz hitz egiten, baina oraingoz horrela gaude eta une honetan gaude. Eta mapa kolaboratiboei dagokienez beste bat ere aipatu nahiko nuke, interesgarria iruditu zaidalako Shelter for Ukraine. Eta beste hau, unibertsitateko irakasle batzuek paratutakoa da, eta egiten duena da, ipini harremanetan, beharra daukanak, hau da, Ukrainatik atera eta nunbaiten babeslekua behar duenak, Europako herrialderen batean, eta benetan herrialde horietan dauden prest jasotzeko eta hartzeko beraien etxean. Orduan hemen verifikazio beste formulario bat egin behar da, ez da zuzenean jartzen etorri honea, badazpadere horrelako kontuak zaintzen dira, baina bitartekaritza lan horren bitartez, familia batzuk joan aukera izan dute, joateko puntu webzuetatik bestetara Europa mailan. Nik uste dut horrelako gauzek, justu horretan asko laguntzen dutela, ez horrelako ekimenek. Bueno, lankidei eskatuko diet, badaukagu gerrako irudi batzuk eta errefusiatuak hartatzeko telefono eta e-mail batzuk ere badaude, eta joango gara jartzen, besteak beste, aukera ezberdinak daudelako, ez da, datozenak, babes eske hori, edo, zehozer eskaintzeko izan dezakegunok, aterperen batekin, laguntza batekin, zeure denporarekin, zeure borondatarekin eta bar, Nafarroan, eaen, badaude, lekuak jarrita, telefono zemakiak ikusten ari gara, bat egiteko eta jendea deika, eta jendea, babes hori eskaintzeko prest. Eta hori ere bada, oaintxe esan duzun hori, beste ezaugarri bat, daude bide ofizialak, babes ofizialak, telefono ofizialak,
sozialak, eta elkarrekin bizitzen garaiotan bestelako metodoak sare sozialak erabiliz, eta horrela. Hor arazoa dator, sare sozialak edo mozten dituztenean, edo erabateko boterea daukenean herrialde batean, edo sare sozial batek erabatekoa daukenean, askotan hitz egin dugun bezala mozteko komunikazio hori, edo horrelako kontuak, ez? Baina, bueno, gutxi gora bera, oraintxe momentu honetan horrela dago kontua. Gero beste gauza bat oso interesgarria komenta litekena da, sare sozialen bitartez egindakoa, bertako Ukrainako eraldaketa digitalerako ministroak edo Twitter bidez eskatu zion laguntza Elon Muski. Elon Musk, Tesla, Starlink, bueno, oso ezaguna da aberatsenetako bat munduan, eta hortxeari gara txioa ikusten, eta honek eskatzen zion zuzenen Twitter bidez, esateko Mercedes, Elon Musk, bazoa txilargira, martera, ez dakiz zer egiten ari zara gauza mordo bat, gizakiaren aurrerapen horietarako, eta gu hementxe gaude iaia hiltzen egunero eta bar, eta komunikazio hori gabe. Mesedez, aktibatu, bialdu zure sistema horiek Starlink hori bidali guzu, konektatu alizateko. Starlink hori da, satelite bidez konexioa lortzeko, orduan ez dagoenean, erabiltzen ari dena mundu mailan urruneko tokietan konexio hori lortu alizateko. Orduan, pentsau hori, gerra garai batean, ez? Gertatzen dena da, sistema honeko handiken baditula bere ajeak zeko. Jarri barrako zu, lehenoko antena paraboliko horien antzekoa da, orduan oso ikusi egiten da. Orduan, bai ematen dizu konexioa, eta Twitterren tera da jendea esanez lortu dugu ekipoak kit baten bidez funtzionatzen du, eta orduan oso kuriosoa izan dena da, honek eskatzen dio Twitter bidez, Elon Muskek handik bi ordura edo esaten dio lasai egon, erantzuten dio Twitter bidez, pentsau, zertaz ari garen. Eta konversazio hori Twitterren ikus liteke, hortxe, Elon Musk jartzen bali medezue, hor ikusiko dezue. Eta gero besteak esaten dio, aktibatuta dago, eta berriz ministroak esaten dio, baino kitak behar ditugu lehenbailen eta bar. Eta orduan iristen dienen kitak, kit hori, Starlink hori gaitu alizateko, argazkiak txiokatu zituen, honek, gaina oso aktiboa da, oso aktiboa da eraldaketa digitalerako Mikail hau, eta bueno, dena, pausoz pauso, retransmititzen ari dira konexioak, mapak, nora joan behar duten, modu oraintxe bertan ofizial bat ere horrelako urratsak emateko. Esan diguzu, Maite, estrategikoa da komunikazio horiek moztea, kudeatzeka, argindarra, argindarra moztuta dagoenetik telefonoak ez dindirelako kargatu. Hor, badaukagu informazio hori guztia, baina esaten dabiltza, ez da, Euskal Herriko harremana izan dutenak bertako familiekin eta ez dakigu ezer, ez dakik noiztik argindarra moztuta daulako eta telefonoak ez dindirelako kargatu. Energiaren kudeak eta ana, estrategikoa? Hori da, eta horregatik baita ere zentral nuklearra okupatu zutenean eta hasieran zabaldu zen eta nik uste modu neko alarmistan zentral nuklear horren aurkako erasuak ze arrisku zekarren alderdi erradioaktibitatearen ikuspegitik. Baina badirudi hori baino askoz gehiago bilatzen duena hoxe dela, ez? Elektrizitatea, argindarra kontrolatzea eta berak izatea, Errusiak, kontrol hori eta erabakitzea noiz uzten duen populazioa argindarrik gabe horrela bere menpe dagoelako guztiz. Bueno, albiste ikusi genuenean, danok dardarka, ematen zuelako zentral nuklear baten kontrako erasua. Bai, eta gainera gauez eta sutan eta jakinda zentral nuklear bat zela, nola ez ginen izutuko, ez da? Urrengo egunian atera zen energia nuklearraren nazioarteko elkartearen burua azalpenak ematen, eta ja azalduzun etzeola inolako arriskurik segurtasunaren ikuspegitik, etzela kalterik izan inungo erreaktoretan, hor justu zentral horretan daude 5 erreaktore. Eta zentral hori da Europako handiena eta munduko 3. handiena, pentsa. Ukrainan, Zaporillan, munduko, claro, 3. zentral nuklear. Bai. Herrialde osoaren elektrizitatearen 1/5, 20%, han egiten da, handikan ateratzen da.
eta elektrizitate nuklear jatorrikoa da erdia. Orduan, zentral hori bali daukazu, Ukrania osoko elektrizitatearen zati ikaragarri handi baten kontrola. Eta hori da batez ere bilatzen zutena. Segurtasunaren ikuspegitik begiratuta, esan zuen ez zeukala inolako zerikusirik Txernobilgo zentralarekin, Fukushimaren istripuaren ondoren, gogortu egin zituzten segurtasun neurriak eta horregatik zentral batzuk ja ez zuten ez da merezi berritzia eta juntziren ixten, ez da? Adibidez, Alemaniak hori erabakiztun argita garbi, Espainiak ere teorian bai, baina luzatzen nahi da hor agonikoki pixkat bere zentral nuklearren bizitza, eta teorian daudeia egokituta horrelako istripua handi bati aurre egiteko. Arazo handiena izaten da, zentralaren beraren elektrizitatea mozten denean, erreaktorek jarraitzen dute berotasuna sortzen. Gertatzen direlako hor erreakzioak, ez da? Eta berotasun hori gehiagizko baldin bada, ja erreakzioa ezin da kontrolatu. Eta orduan bai da leherketa arriskua. Hori ez gertatzeko, etengabeko oste sistema bat dago martxan, elektrizitatera konektatuta, baina argindarra mozte baldin bada, badauzkate beste generadore batzuk eta beste sistema bat freskatzeko. Hori da, eusteko, temperatura egokiari. Eta hori guztia ondo da bi eta ondo dao. Eta isuri erradiaktibo horik ere ez da izan, eta alde horretatik, gehiago da alde batetik elektrizitatearen kontrola izatea, eta bestetik mehatxu hori ere erabiltzea ez, azkenean, gerra batean gaude, beldurra da armarik gogorrena eta eraginkorrena behartzeko herritarrak agintariak, kasuan... Zalantzarik eta bitu gabiltzelagu, esaten, ikusi kontrastatu, zen da datorkigun, onelako tarteka, onelako elkartzketak izati, hau, bakarrik etxien ikusten bazabiltzen, eta ikusten zu argi hori datorrela, zentral nuklear batera, esate zu aiama. Bai, edo Txernobilera juntziren, lehenengo gauza hori egin zuten, eta oso gauza simbolikoa izan zen, berez, ez zuten ez egin. Baina danok daukagu Txernobilen mamua sartuta eta hori badakite. Orduan hori erabili egiten dute, bildur hori. Eta Txernobilen, orain, daude bi zentrala horiek okupatuta, Txernobil dago guztiz itxita, baina langileak daude kontrolpian egon dadin, eta bermatzeko ez doala hortikan isuririk aterako eta ezer, eta langile horiek, beren txandak eta dauzkate. Txanda hartan harrapatu zituztenak jarraitzen dutean, eta ez dute utzi, txandakatzia, eta hori, orduan, berriro ere energia nuklearrerako erakundeak eskatu du mesedez, langileen txandakatzea eta, usteko berdan bezala zaintzen, ez da? Baina, hori, kontrolpian dituzte? Irakurtzen gabiltzelako, zelan erabiltzen duten, presidente batek bestien kontra, Bai, ez da errexak akitean nun da honegila, baina, momentuz behintzat alde horretatik, ez da... Apurtzuet gogoeta egin genuen, Ana, gazaren dependentzia hori, Rusiak Europara bialtzen duen gazaren dependentzia hori, Claro, guk energia behar dugu, dinot, gerrarik ez dugu behar, energia behar dugu, geure bizimodelorekin aurrera jarraitu nahi dugu, etiketa berdea lortuta bebai, energia nuklearra izan daitekenak, ikusten da etorkizunean, agian hortik jozteko tentazio handia egongo dela. Bai, baina ikusten dezu, gero kontrola har dezake beste norbaitek, orduan adibidez Frantziak dauka elektrizitate ia guztia, bere zentral nuklearretan sortzen du. Horrek ematen dio askatasuna, independentzia energetikoa dauka, ez dauka menpekotasunik beste herrialdeekiko, berak sortzen duelako behar duen elektrizitate guztia. Baina horrek dakar, noski, zentral nuklear hoiek, beti segurtasuna bermatuta izan behar dute, eta gero badago beste arazo bat, ez da nahi egiten, eta Frantzian ere ez da bat ere popularra horri buruz hitz egitea, eta da zer egin ondakin reaktiboekin. Orduan, trantsiziorako onartu da, trantsiziorako izango delakoan, baina, ez dakigu. Ni harrituko nitzakea adibidez Espainian eta Hego Euskal Herrian zentral nuklearren alde egitea,
soziologikoki ez daulako nahiko babes, ez? Behintzat Ego Euskal Herria buruz zain naiz, ezakit horren beste Espainian, baina ez du ematen apusturik egingo da nik horren alde. Hondakinen kudeak eta hori beste klabeetako bat, plastikoari buruz hitz egingo dugu, aurrekoen behitza egin genuelako mikroplastikoiek, plastikoa sortzen eta sortzen gabiltz, eta ez da, laremun urte behar ditu, guztiz desegiteko, ez da? Orduen mikroplastikoiek airean dauz, gure gorputzaren barruan dauz, jaio berrietan dago, janarian dago, eta bar. Eta, ekarri genuen honea, ez da, arraien justu, ugalkeetarako geneetan hor eragiten dute batez ere plastikoetatik eratorritako konposatuek. Eta kasu hartan zen gainera, maskarillena, orduan ikusten da gainera, nola, azkeneko 20 urtetan, biderkatu egin da plastiko ekoizpena. Azkeneko 2 urte hauetan are eta gehiago. Eta kalkulatzen dute 2040erako orain daukagun plastiko tona eta milaka tona munduan daudenak, berriro ere bikoiztuko direla. Hori nolabait eteteko, hori mozteko, Nairobin, hitzarmen bat sinatu dute Nazio Batuetako herrialdeek, mundu osoko herrialdeek hartu dute konpromisua, pausoak emango dituztela plastikoak murrizteko, beren biziziklo osoak aintzat hartuta, diseinotik hasi, ekoizpenera eta birziklatzera. Momentu honetan, bakarrik birziklatzen da plastiko 7%. Zergatik askoz merkeagoa delako egitea, birziklatzea baino. Eta nola denerako erabiltzen ditugun? Gauza guztiak daude eginak plastikoz, eta gero plastikotik plastikora alde ikaragarria dago, baina danak nahazten ditugunean horrek asko zailtzen du gero tratamendua eta hori. Orduan, Nairobiko hitzarmen hau konparatu dute, bi konparazio ikusi ditut, batzuk konparatu dute Parisko akordioarekin, klimaren akordioa, mugatu zutenak, 1,5 gradu zentigradotik gora, ez geniola utziko igotzen temperaturari, bestela horrek ekartzen dulako biodibertsitatea eta munduan ekarriko lituzke hainbesteko aldaketa, guk ere ezingo genukela bizi. Eta konpromiso horretatik atera dira, guain COP26an hartu diren, hori, trantsizio energetikorako neurriak, eta bar. Orduan, Parisko akordioan bezala, esaten duten Nairobiko honek ere zehaztapen falta daukala. Badaukala helburu bat, baina ez bide horria nola iritsiko gean horrea. Hala ere, aurrikusi dute finantza lerro bat, laguntzeko hartu beharreko neurri horiek aplikatzen, eta malgutasuna herrialdeen maila ekonomikoaren arabera. Ezin zaio berdina eskatu Europari herrialde industrializatu bati, pobretutako herrialdei, eta hori guztia aintzat hartu dute. 2024 bitartean landuko dute, eta 2024an hortik aurrera. Eta adibidez Kopenhagenekin hori daukauna, urtero jungo diala ikusten, sinatutako hori zenbateraino betedan. Eta hor, data hori badaude. Eta hori ikusita, batzuk, baikorrago edo, konparatu dute Montrealgo hitzarmenarekin. Eta hua izan zen, 1989an sinatu zutena klorofluorokarbonoak erabiltzeko ozono geruzari usteko bere onera etortzen. Eta hua bai izan zen. Eraginkorra guztiaz. Benetan hori da. Horrek bai funtzionatu zuen. Funtzionatu zuen klorofluorokarbonoen funtzioa zeukaten beste konposatu batzuk, zeudelako, eta orduan, ez zuen erroko aldaketa bat eragin, ez da? Hortan, dirua irabazten zutenak eta ez zuten galdu. Aldaketa egin zuten eta nahikoa izan zen. Plastikoekin uste dute posible izango dela hori. Ez da klimarekin bezala. Ze, klaro, energia konpainia batzu lehenko nezate genduna, ez? Uste baldin badute petroleoa eta gaza eta saltzeari ez direlako erabiliko, eta beste elektrizitate eta energia mota batzuk hor negozioaz daukatena bultzatzen badira, orduan hor gerra ekonomiko bat ere badago. Iruditzen zait plastikoaren hain arazo handiz da,
Eta konturatzen gabiltz, eta azken aldean esango nuke entzuten gabiltzelako bai plastikue, ez erabili plastikue, supermerkatu edo ez erabili plastiku madalenan ganetik datorren plastiku eta plastikoak daudelako. Hospitaleko, tresneria plastikozko da behar bada, behar da. Baina, esaten zabiltzen, ze garrantzitsue, garestiagoa bada bebai. Horren aldeko apusta egin beharko da. Material barri bat sortu beharko da, ikerketan inbertitu beharko da, askanien, planeti ondatzen gabiltzela. Bai, eta bioplastikoen ikerketa, ez bakarrik ikerketa, gaur egun badauzkagu, eta badaude, eta, esate genduna, erresa da ordezkatzea, erabateko plastikoak beste batzuengatik daun erabilerarako, illa guztietarako badaude ordezko egokiak. Baina garestiagoa dira. Baina, hori ere badakigu ez, prezioak. Hori da, ordaindu beharko dugun prezioa. Hori da. Zebestela, orkoatzen zaten baita nola hitz egin genuen, digitalki ere uzten ari garen karbono arrastoa hori dena, hori izugarria da gertatzen ari dena. Orduan, horren kontra guain, konpainia handiek egiten ari direna, hori da esaten da, zenbat eta epea geixio zabaldu edo luzatu, 2030erako akordioa ez, eta denek, egingo ditugu, zuaitzak landatu, gutxi gora bera, kontrastatzeko, guk egiten dugun suntxiketa hori kontrastatzeko. Baina, oso zaila da, daramagun erritmo honetan, eta eguneroia ohituta gauden engailu guztiekin, kargak, egiten ditugun operazio guztiekin dena internet bidez, hori ere, konpainiegia sentsibilizazio minimo bat, ez dakit baduten edo jarri zaien, seguro ni jarri zaie, zeberaiek dirua egiteko, badituzte modu batzuk errazagoak inungo bitartekori jarri gabe, baina nik uste dut hau edo denon artean geratzen dugu edo baita erabiltzaileok. Justu, Luia Realizkarian, eta aprobetxatu ingoetan eskutan daukat, eta hilabete honetan atera deguna reportaje zabal bat daukagu desatzkundeari buruz. Eta da azken aldian, irten bide, kasik bakarra ikusten dutena zintzelari askok, eta hemen ikuspegi desberdinetatik landu dugu, aditu desberdinekin, arlo desberdinetakoekin, eta bai, mehatxu edo aukera, da maiganean dagoen gai bat, eta... Zorionak egin duzun elkarrizketagatik. Ai, eskerrik asko. Zondo. Mariluz Estebani, zoragarria. Bai, zoragarria, bera zoragarria dalako, eta bai, zaila da elkarrizketa, bikain batez egitea horrelako emakume bat. Oso ondo aldizkariz, hori pentsatzen egon, Paritxoarekin joango gara. Bestelako gaietara pasatu aurretik lehen esan dizudalako, Errusian, asteburuan jakin dugu, Facebook, Twitterren sartzen mazara, debekatuta dago. Erabideak hasi dira joaten lege barria atara dautelako, klaro, ezin da gerra hitza, ezin da, dinot, testu inguruan jarri behar da, ez desinformatzeko jendea egiten ari direna, nazioarteko erabideek alde egin dute, eta esan dako ez, sare sozialetan eta iturria itxita. Iturria itxita, eta ikusten ari gara, lege berriarekin, ezin da zertxo ere kontrola erabatekoa da. Rusian malin bat zaudea, eta gertaliteke edozein tokitan, ez? Izten dizute sare sozial bat, Facebook edo Twitter edo bestelako sare sozial bat, eta ze implikazio, ze eragina dauka horrek pentsau, informazioa lortzeko bakarrik bide ofizialetatik daukazun iriste hori edo bakarrik hori balima daukazu, zuri iristen zaizun informazioa izango da olako xikoa. Ze gertatzen da Facebookek, Twitterrek balio zuela, Facebookek asko harremanetan jartzeko familiarekin, jakiteko nola kanpotik ari zitzaien esaten Errusiarrei zertan zegoen gutxi gora bera, edo zertan edo nola ikusten dugun behintzat kanpotik, ze hau ere beti oso arriskutsa da hitz egitea, baina bai beste alde bateko informazioa gutxienez, eta Twitterren ere gauza bera, orduan, ze gertatzen da izten direnean olako gaur egun hainbeste ate zabaltzen dituzten sare sozial horiek. Ez daukazula nola informatu eta are gehiago edozein gauza erabiltzen balin baduzu gobernuaren kontra, hortxe daude lege berriak ezarri dituen zigorrak, kartzelak eta bizitza osorako protesta egiteagatik eta edozein horrelako erregimen itxi baten beste Rusiako telebista bateko irudiak, informazio ustez gobernutik ez zetorren independentea
egiten. Baina hemen gauz asko daude, jaskiz, alde batetik, Europatik eta hori ja, hasi dira izten jendeak dituen dendak, erropa dendak, denak entzun ditugunak horrelakoak ez, eta baita informazio kanalak ere izten hasi dira. Orduan baita dago, alde batetik itxi dira nahita, ez dago informazio alde horretatik, eta beste alde batetik zuk esan duzuna, BBC, Bloomberg eta horiek ja, esan dute, hemen ezin bali badugu informaziorik eman, honena izango da, joatea. Orduan hor ja, bai, oso kuriosa da, gerra garaian lehen etzeon horrelako, ez erretzeon informazio hori, ez dakizu nun zegoen tankea, nun zegoen bestea, orain daukagu geolokalizazioa lehen komentatu dugun hori, baina baita sare sozialen bitartez egunean momentukoa eta bar. Hor kontrastatutakoa eta kontrastatu gabekoa. Dena dago. Baina, karo, importantea, eta askotan aipatu duguna, justu garaiotan garrantzia handia dauka komunikabide ofizialak. Baina komunikabide ofizialak ez bakarrik iturri batekoak, noski, Europakoak, mundu mailakoak, Errusiarrek ere ikusi alizatea. Jabetzeko pixka bat, zertan dagoen kontua, ez? Ukrainan bertan erasoa telebistako antenari, lehenengo gauzetan. Horregatik ordainezina da, hemengo kazetariak egiten duten lana. Hori da, ordainezina. Hemengo komunikabideetakoak handirenak, benetan, hemendikan gure eskerronona, eta... Mobile World Congressera joango gara, eta ilargira gero. Ados? Nok emoten dau gehiago gaur. Venga, mobiletik. Hombre, nik uste Mobile World Congress edo ilargia kontuan hartuta, ilargia gehiago, Baina, bueno, Bartzelona amadaki urtero hitz egiten dugu honen inguruan, eta beti egoten dira, albiste ofizialak edo aurkezten dira hemen, batez ere, mugikorrak edo... Mundu mailako egitasmoa da. Bai, mundu mailako gertatzen dana pandemia garaiak kalte handia egin dira. Akordatzen aurreneko, lehengo urteko Gabonak aldian edo aziziala esaten Bartzelonan eta Mobile Kongresa utziko zutela bertan bera, ezoten zuten utziko, eta bueno, danetik anzion, ez ezageratuak eta azkenean. Ezekao, eginda online eta olako gauzak eta egin dira pandemia garaien bestelakoak, baina honek olako kongresuek ematen dutena ez da bakarrik hor aurkezten dena, hori gaur egun internet bidez aurkez lileke edo zer gauza, bai da hor egotea, jendearekin kontrastatzea, networking famatu hori egitea, gauza gehiago ditu honek, ez? Bueno, eta orduan dago, nik esaten dudana beti dago, gauza ofiziala bezala, zer dago, nobedaderik badago eta hori, alderdi horretatik aurtengoa flojo xamarra izan da. Ez da egon olako izugarrizko, beste batzuek aprobetxatzen dute enpresa handiek eta... Asiarrak eta ez diretorri. Claro, eta egoera nola dagoen, Rusiako estanda, etortzeko azan bat, baina gero beste baten izena eta ezer jarri gabe hor txeuki dute, bota gabe, eta barbira. Ni hor ikusten nahi izena hori, nahi balin badezue, nahi dezuenean oparitu. Zehoi da, nik nahi deten urrengo gai hori. Justu zure urte betetik izan eta behira nola aprobetxatzen. Hori aurreko baten itzen gendun, guatzen zea tolestatzen dan hori eta horrela, hori asko usten zai. Baina, hori ez da egon horrelako gauzarik, ez dakit irudirik badaukagun edo ez, baina adibidez pantaiak eta horrelako gauzatan, eramangarri bat Samsung Galaxy Book bia da fine, eta gero buelta ematen zaion hori, eta gaina oain dator ja, boligrafoarekin, pen horrekin, idazteko, hibrido hoietakoak, asko erabiltzen ari dira. Egingo dugu ataltzu bet bizok hau zenien, nobedade guztiena, erakusteko... Bitxikeri pila badaude baita, Ala ere, bitxikeri batzuk aipatziarren? Gure txakurra ikusteko? Txakurra badaukeu, txakurraren hau zona da, txakur badaukeu, Xiaomik zeleno genduken, beste bat oso ezaguna dana, Boston Electronicsena, inoiz ekarri debonea hori bat, baina beste da, etxeazu esango ez dara salatue. Bakit esango jazuela ez ez. Baina honetzat oso salatu iritzen zait. Eta honek egiten duena, oain zertarako daun Xiaomik egindu, horrek esan nahi du, gesten ari dela, komertzializatzen ari dela, horrelako gailu bat, eta bea dau, txakurtxo bat izango aliz bezala, benetakoa lo dau. Eta orduan aktibatzen duzu, eta ja etortzen zaizu, atzetik, ti.
Eta honek robot guatzen zean nola esan genuen iaski robot bat etxean atzetik etortzeko eta zerbeza ekartzeko eta horrelako kontuak. Eta zapatilek eta. Zapatilak eta hori, hau ja beste nivel bateko robot bat da. Ze ikuste itezuen hor, ematen duna bitxikeria da artikulazio guztiak egiten ditu, igotzen ditu iskilerak. Hau da zurekin erosketetara daune? Hau da zurekin erosketa. Maskota moduen erabili daiteke. Maskota moduan, etor liteke zurekin, ze, klaro, zuk robot bat eramaten bali mezu aurreko egunean Amazonena itzen genuena, horrek ezin diz, hau, justu, hola, behiratzen zitzula aurpegi batekin hola, horrekin ezin duzu ezer egin, ze koska bat etortzen bali da, hor gehitzen da robota, eta listo. Hau da Boston Electronics-ekoa, hau da lehenengoa, eta hauek Boston Electronics artista batzuk olako gauzetan. Eta hor du, Xiaomik aurkeztea beste hori, izan da oso deigarria. Eta orduan, ja baditugu zibertxakurre edo hoien kategoria horretan beste bat gehiago. Eta gaina, hau pentsatuta dago Xiaomirena diseinatuta helduei eta asko dago hori, helduei laguntzeko, adibidez supermerkatura bazoatz erosketakin, gero ibili beharrean hor sorbalda kargatuta eta hoi dena, jartzen dezur, baina beha etortzen da. Eta dauke adimen artifizialaria dauke oso garatua eta da gai errekonozitzeko zuzeala bere jabea, txakur batek usaien gatik. Hori esatera nindon, honek zenbaitasun emango zen, baina badagai, ez da bitzen kakik, hori bada abantailetako bat, kalera joateko. Ikusten ari 20 urte barru, haulako bategaz. Bueno, edo lehenago. Baina horrek ez dizuken duko beste ezerrekin. Laguntzeko. Laguntza. Metabertsora bisita ere egin dute, jarraituko dugu. Itzengo dugu, monokulua erakutsiko dugu. Zegoza, bitxikeri horiek, ordenagailua mugikorrak, egin dute, honen bertsio berria, poko laua aurkeztu dute, nobedade bat izan da, baina nik uste, holako gauzek gehiago ematen dute latentzioa. Ilargira goaz, txinatarrekin. Bai. Da gero txinan geratuko gara Wuhanen bebai. Ados. Txinatarrak izan dira lehenengoak ilargiaren beste aldera juten. Badakizue, guk bakarrik ikusten degula beti ilargiaren alde bera. Fase desberdinetan, beteta ikustia daukagu edo zati bat bakarrik, baina beti da alde bera, aldi berian biratzen dutelako lurrak eta ilargiak. Orduan guk beti... Ilargiaren alde izkutua benetan da. Benetan da izkutua. Oso poetiko da hori, ilargiaren alde izkutua. Bai, orduan... Esan Pink Floydi. Bai. Eta alde ezkutua, benetan izan da ezkutua, oraintxe arte, sateliteen bidez eta bai hartu dira noski, irudiak alde horretakoak, baina izan direnean bai pertsonak astronautak eta baita zundak eta beti izan dira guri begira dagoen aldean. Eta diferentzia handiak daude guri begira dagoen alde horren eta ilargiaren beste alde horretan, bai. Eta, bertatik bertara diferentzia horiek ikertzeko, laginak hartzeko, lagin horiek lurrera bidali eta aztertzeko txinatarrak izan dira lehenengoak misio arrakastatxo bat egin duten saiakerak egon dira eta, hor nubait atera dira, baina hauek lortu dute. Txak, elau misioak lehengo 2019ko azaroaren 19an jarrizun antxez robot bat, ez lauanketakoa, baizik eta kurpiluna, ez da, YouTube bi, eta utzi zuten lekutik 700 metrora topatu ditu bi esfera gardenak, kanikak bezala, eta deitu diete ilargiko perlak, eta bere berezitasuna da, ilargiaren gure alde honetan, hor laginak ere bildu izan dituzte, eta hor ere topatu dituzte perlak, baina garden horiek izaten ziren milimetrotakoak. Eta hau daukate 3 zentimetroko diametroa edo, eta sortuak dira inpaktuz, arrokaren bat, edo asteroide txiki bat etorri, edo meteorito bat ilargiaren azalaren kontra, eta azala erregolitua deitzen zaio hauts eta arroka pusketaz eta inda dago, feldespato familiako mineral batzukin eta talkaren berotasunarekin urtu iten da, tantak ateratzen dira eta tanta horiek esferifikatu. Zerra. Solidifikatu eta holaxe agertu dira perla hauek. Orduan irudi hauek dira lehenengoa dauzkaguna, nahi dituzte laginak bildu eta gainera horietatik ondorioztatu nahi dute zein bat inpakto eta noiz eta jaso dituen ilargiak. Ze askoz gehiago jaso ditu alde horretan guri begira dagoen alderdian, baino noski. Guri begira dagoen horretan babestuta gelditzen dalako. Baina
ikerketarako ere nahi dituzte erabi, eta nahi dituzte baitare, bota dute, betiko, nik ez dakit noiztik, beti esan izan du da, base nahiko luketela egin, base iraunkor bat, ilargian, eraikuntzarako material bezala ere balioko luke beira da azken finean, ez da? Eta orduan beirazko eraikin bat egitekotan, baliagarria izango litzateke, hori, material bezala. Wow. Bueno, iritsita, hitz egin genuelako, bestak beste, badau ilargitik informazioa jaso, eta ilargira joateko planak eta Marteko planak, segurazki 2022koek zienak, atzeratute egongo daudana. Bai, behintzat, robotarena, klaro, Errusiak zeukan hor parte hartza handia, eta naheten da dago, bai. COVID-aren, sortze gunea, hango azoka izan da? Azkenean, bai, kostatu da baieztatzea guztiz eta frogatzea, hipotesi nagusia hori zen, kenduta, beste konspirazioko teorianak ez da, baina baita ere asko aztertu dute aukera laborategi batetik ateratako virusa ote zen. Azken finean, antxe bertan, Wuhandik oso gertu, dao segurtasun maila nagusia daukan laborategi mikrobiologiko bat, eta handikan ies egindakoa izatea ere ezin zuten baztertu. Orduan, nahi zuten batetik hori ia lortzen zuten baztertze, eta bezetik frogatu Wuhango merkatua izan zela jatorria. Esan bezala hori zen hasieratik hipotesi nagusia. Eta bai, orain atera dira 3 ikerketak danak bat datoz eta bat egiten dute ura izan zela, animalia bizirik saltzen dituzte, jatorriz basatiak dira espezie horiek, baina eukitzen dituzte granjatan eta klaro, ez dira baldintza honenak osasuntxu eoteko eta egoera honian eoteko, eta azken nian haien bidez iritsi dira gugainaino birus hau. Hori guztia egongo da mekanismoren bat hobetzeko hori dana, ez da? Bai, berehala hartu zituzten neurriak eta, klaro, hor ze gertatu zen, ez bai da inerresa. Errusia barkatu. Txinak izan zuen txerri zea bat, gripe izurri bat oso handia, eta orduan akatu egin behar izan zituzten granjetan zeuden txerriak eta horrek ekonomia ondoratu zuen nekazal lekuetan, batez ere Txinako hegoaldean. Eta orduan gobernuak berak emantzun laguntza dirua nola ematen duten basatiak diren animalia hauen granjak eta hortan inbertitu zezaten. Baina baldintzak esan bezala ez dira izaten egokiena, ze gaina animalia hauek asko sufritzen dute, azkenien ez daude etxekotuta, eta ez dira espezie batzuk milaka eta milaka urtetan ohitu direnak kaiolatan eta egotera. Eta orduan lehenengo gauza hau gertatu zenean, Txinak itxi zituen granja horiek, eta momentu honetan debekatuta dago animalia horiek haztea. Ez du esan nahi, ez dituztenek eizatzen, eiza furtibua edo ezkutuko eizan, baina ez da gauza bera, granjeak bultzatze eta laguntzea edo, baina hor lezioak etengabe ari gara jasotzen ez da komeni, horrelako hazkuntza, eta adibidez guantxe bertan Espainian ere, legea horrari dira eztabaidatzen, ez da zenbateko aztegiak, zen neurritakoak eta zen muga izan behar duten behi aztegiak eta ziendak. Oso garrantzitsua dalako, eta erabilera politikoa, ni momentu batean nasarratu nahi bebai, oso garrantzitsua dalako esaten gabiltzana, animaliak pilatuta egonda, gaixotasunak sortzen dituzte, gizakien gana doazenak, eta duen legeak jartzi horreri. Ekonomikoki bideragarria da? Zeinen ekonomiari begiratzen diogu nola? Ez, eta gaina hori aztertuta dagoela, eta datuak daudela ze garai batean agian etzen horrelakorik egongo, baina gaur egun iaia badakizu gauza nundik datozen, orduan ez gutxiago, ez? Bai, da, haserretzeko modukoa da, egi esateko. 40 urte ditu Ruper Ordorikaren lehenengo diskoak. Jazezarrakea! Tinot, gaiz aldatuta. Etiopia librutik, hautsi da, zoragarri hori, berrargitalpena egin du, elkarrek, hautsi da anforarena, bertatik hartu duelako ortongo loraldiak leloa hautsizten anfora. Zer, gogoratzen da, Ni badauzkat, gutxienez bitarako sarrerak eta litekena da gehiotarare jutia. Lehenengoan naiz izan, baina mendik aurrerakoetan. Zeinetara zuez? Iruñara eta Gasteiza.
gutxienez. Oso ondo. Bitu beraz ondo. Bueno, loraldiari buruz hitz egingo dugulako leloa bakarrik ez, Azalabe egile horrena, eta badau bere obra ikusteko aukera, artea, dantza, bertsolaritza, musika, literatura denetarik izango dugu, gaur abiatu den loraldian. Maite Goñi, eskerrik asko. Eskerrik asko, uste nuen esamartzen dula, goazen loraldira, edo zerbait. Loraldirako ere baditut sarrerak, beste manaldi batzuetarako. Lan egingo dugu. Guazen, jungo gara, bakoitza beraldetik badue. Egunen baten, batera. Hori da, tokatuko beha, ni noa. Loraldian zer aukeratu zu, Ana? Laboarena eta azkenekoa etorkizunarena. Eta nahi dut baitare iak lortzen deten, baina agenda behiratu beretondo, isia errotaz eta azteakin egin behar duna. Unisono, bai. Bi daude gainean. Larun bat iluntzean eta igandean, urrengo gunean. Bai, hitz egingo dugu honi buruz, bere Imanol Agirrerekin. Ikaragarria eta lujo bat eta lako egunotan Bilbon dagoen eskaintza sorkuntzari dagokionez. J. Martina bestak beste gaztientzat ere tarte bat izango dalako aurtengo loraldian. Hautsi anfora, begiren abil, liburutxu ekarreztazu, Imanol, arratsaldeon. Arrastion, bai. Eta esan zut, Biblia. Nire hilabete honerako Biblia. Bai, aurtengo Biblia. Aurtengo Biblia. Aurtengo lanaren ondorioa. Loraldiaren 8. edizioa dagoeneko. Bai, 8 urte daramagu, estanda txiki bat sortzen Bilboko bihotzean, bai. Gitxi, baina asko. Eta 6 zen hartu duen 8 urtetan. Bai, poliki joan gara hasten, eta, festivala iraunkor edo tinkota dago, eta, etorkizunari begira aurten bereziki jarri gara hainbat egitasmo berriekin. Eta hau da, gure urteroko usta. Ia, azalerako utzi bestak beste, artista ezberdinak, loraldian egongo delako sorkuntza, loraldian egongo da hizkuntza, euskarazko sorkuntza, bultzatzen delako kultura egongo da, topaleku bat izango da, 2022an bai, topaleku bat izango da, aurreko urtietan atzeratuta eta ala moduz egin ahal izan duzue, baina 2022an danok elkarrekin egoteko aukera izango dugu, eta gero zeuen markadan, Imanol, elkarlanak sorkuntza propioak egin, zer dakar 8. edizio honek? Edizio guztiak dira berriak, ez? Eta honetan, 20 egunetan, 26 emanaldi, 13 aretotan, berrikuntza asko topako dituzu, ez? Hain zuzen ere, badago espazio berri bat, jende gazteari begira, Zorrozaurren edo Deustuko Irlan, hobeto zanda, eta horre terminala edo loraldia terminala espazioa eremua zabaldu dugu, eta hor maratoi txiki bat antolatu dugu urrengo larun batean, ez? Eta benetan ere hor deskubritzeko, esploradore moduen joateko eta ikusteko jende berriak, zuek J. Martina jarri duzue, zapatu gabaz, ibiliko dira espazio berri horretan, loraldia terminalean, eta hor aurkituko ditugu oso jende gaztea sormelean, dantza, musika, literaturan, beatbox, graffiti, hainbat eta hainbat arlo, ez? Eta hori da bakarrik berrikuntza txiki bat urrengo larun batean. Imanol, badalako, eta hitz egin dugunien loraldiari buruz, badalako, atiek zabalita hauen jaialdi bat noskitan antzat, jenderak hartzeko bebai, eta euskal sorkuntzetara, eta bar, danantzat zabalik dauen jaialdia dalako, gaztiek be iruditzen zait erakarri behar ziela, Hombre, gaztiak erakarri behar dugu euskal komunitatera, ez? Zeharro gauden gure komunitatearekin eta orain gutxi ikusi dugu, ez? Hemen
zurekin egon diren bi kolaboratzaile horiek, ez? Urduri daude gauza berriak ikusteko, ez? Baina gazteak erakarri behar dugu, dudarik gabe, eta haien eskuetan utzi dugu espazio hori, eta haiek nolabait proposatuko dute zer ikusi eta nola, eta norantza doan gure sorkuntza, ez, gure kultura, ez? Zalantza barik eurentzat topaguna izan leikena, geuretzat beste herrikitu bat begiratzeko zer egiten dabiltzan sekulako sortzaileek dakuzelako gaztiek, eta eurentzat be, klaro, hau, dana nasian dulako, bestak beste, eta esan dugu leloa hautsizten anfora ze ona, 40 urte. 42 urte. Bai, eta Atxagak esaten du, ez? Zirkulo bat itzi dutela haiek, eta nolabait horren dela 42 urte hautsidan fora diskoa deskubritu genuenok ere zirkulo bat itzi dugu, ez? Lau hamarkada ondo dago. Baina gurea ez da oroin mina edo nostalgia, ez? Gurea da etorkizunari begira jartzea. Eta atzo estrenatu zen Senperen bira, ni egon nintzen Ruper eta Atxaga ikusten, eta eskainiko duguna, bai Bilbon loraldian, bai korrika kulturalen eskutik hainbat lekutan Euskal Herrian zehar, etorkizunari begira dago, osea, garaikidea da, eta gaurko arimarekin bat egiten du. Zalantza barik, hau supermoderno edalako, ikusten gabiltz, Ruper Ordorika mugalariak, Bernardo Atxaga, eta berreskuratu duzue, danak egongo dielako batera, loraldirako, eta ipatu didazu, korrika kulturalalako bebai elkarlanien izan dau, batu egin dituzuelako geuretzat, eta, emanaldi ezberdinak izango dira, bai ekimen baten eta bai bestien. Bai, esan behar dut, bariko honetan edo ostiral honetan Euskaldunan programatuta daukagun kontzerturako sarrera guztiak saldu direla. Baina hasieratik? Hasieratik ez. Asteburu honetan bukatu dira azkenak. Hasieratik entzun donik hemen zurrunbilu, zurrumurroa zegoen, baina oraindik Euskaldunak saltzen zuen. Eta bai, gaur bertan jakin dugu, beraz, badakigu arrakastatxo izango dela, giro egongo dela, topagun izango dela, eta horre elkartuko gara Atxaga, Ruper eta sorpresa batzuk ere egongo dira. Pot banda, iaia osorik, eszenatoki gainean ikusteko aukera aukiko dugu Euskalduna jauregian. Iaia osorik, horrek zesan nahi du, sarri be bai? Sarri egongo da, bai. Jose ona, musika gehiago, muguruza esate baterako? Muguruza berriro. Iraganetik 3 sorkuntza ekarri ditugu, ez? Eta esan bezala ez dira omenaldiak, zerbait hila egongo baliz bezala, berrikuntza dakarte edo nolabait berriztu dugu, ez? Eta Fermin Muguruzarekin gauza bera egiten dugu, ez? Bere kantak, gure bizitzaren soinu banda izan diren kanta horiek, beste modu batean eskainiko dira, gaur egungo sortzaileen eskutik, Juancho Arakama, Labasu, Jon Celestino eta Ergatioa banda, beste begirada batetik eskainiko dugu Fermin Muguruzaren kantak, ez? Laboaren lekeituak egan. Esaten gabiltz, berreskuratu gaur egungo begiradako galbaetik pasa, gaur egungo ikuskizun bat egiteko, baina, klaro, transmisio lana ikaragarria da. Dinot, baten batek galdu bazuen bere sasoian, jasotzeko, badauka purtsuet loraliak honetatik ere bai? Bai, transmisioa da lantzen dugun gaietako bat, ez? Eta aipatu duzu Laboa, Laboaren produkzioa edo ekoizpena gurengandik abiatu da, eta berez da esperimentala. Nik uste dut Laboari asko gustatuko zitzaion, ez? Ikusiko dugu gaur egungo publikoari gustatuko zaion ala ez, ez? Alde batetik musika garaikidea dauka, bestaldetik arte bisualak oso landuak, 3 dimensioetan, eta gero bestaldetik, edo 3. hanka izango litzateke Mario Jenart lurretik ataratzen duen ahots horrekin Laboaren hainbat kanta interpretatuko dago, ez? Joko dago. Bestak beste, Ane Pikasa, behitu ze 3 emakume, Maite Larburu eta Getari Etxegarai, 4. emakume zoragarri bati, omenaldi edo egiten, Eulalia abaitu askotan aipatu dugu osa honi ikaragarria dalako, berak, argazki gintza dakar, Euskal Herria emakumea da, ze bizitza izan zuen, ze argazki zoragarriak, ze testigantza ez da sasoi batekue, hau be, okerrezpan hau zuen produkzio bat izango da? Bai, guk abiatu dugu produkzioa,
aukera egongo da gero produzio hori herri eramateko, baina estrenoa datorren asteartean, asteartean, 15ean, zuk aipatu dituzun 3 emakume aintzindari, beste emakume aintzindari baten sorburua plazaratzen, Eulalia Abaitua Bilbotarra, gure lehenengo argazkilari, emakumezko argazkilaria. Orduan, Andere begietatik ikusiko dugu gure memoria nola gordetzen dugun, eta memoriari buruz egingo dugu hausnarketa. Oso antzeslan teatrotik asko edaten baitu, ez da bakarri teatro, musikal egongo da, Maite Larburu aipatu duzu, eta Maite Larburuk sekulako kanta politak ondu ditu honetarako, izango da oso ikusgarria izango da. Arriagan esazpiterdietan, pentsatzen abilelako Imanol, noraino da zuen meritue, irurek batziarren, horrelako gauza proposatziarren, esaten dute artistek, gero urekin berbetan esaten dutelako, hau paritxu eta guretzape bai, baina iruditzen zait, danok jartzen zuela zeuen aldetik, hau beti urtero bomba bat izateko. Meritua sortzaileena da, eta haiek jarri bar ditugu erdigunean. Guk zubia jartzen dugu, eta haiek zeharkatzen dute, eta haiek eramaten gaituzte mundu emozional horretara, azken batean gure herriaren izana, herria egiten ari gara, hau herrigintza da izuzen ere, eta sortzaileak dira gure langilerik preziatuenak, Guk eskaintzen diogu plaza, eskaintzen dizkiogu baliabideak, eta haiek ontzen dute sorkuntza, eta ahalik eta egokien aurkezten dugu, Irati Jimenez ikusten abilamen, astion, ostegunin badator, hau propagandien upe bai, zuk loraldian dako zutan ipe bai, Irati topera dabil, zema lan egiten duen, edoi, txarte besteak beste, badau, proposamen politx ederrape bai, literaturari dagozkionez. Bai, literatura asko dago aurten. Bertsolaritzarekin lotuta Lainek eta... Alaine Agirrek, etorkizunari buruzko testo bat idatzi digu, eta betiko moduen, itziko dugu jaialdia guen jeinen, etorkizunari begira jarrita, Alaine Agirreren testuak gidatuko du, bi bertsolari, Oiana Bartra eta Nerea Ibarzabal, eta baita ere musikari bat, eta Alainek aukeratu zuen Olatz Salvador. Beraz, estenan 5 emakume, Amaia Agirrek gidatuko du bertsolaritza lana, eta orduan 5 emakume, etorkizunari begira, musika, bertsolaritza, literatura, lujo bat. Ze lujo. Badau, emakume sortzaile asko, Pila bat. Gurien, Guk batu ditugu hemen, hainbat. Begiren abil, Saloi Pina esate baterako, arteari dagokionez, Zemarzan espazioan, xenderi naizpekin, ez dut galduko nik hau, Salo asko gustatzen zaidalako bere ikuspegi ez da, hizkuntza artera dakar, arte plastikora oso zaila eta oso ederra egiten duena. Bai, zuk aipatu duzun bezala, hori da uztarketa bat, arte plastikoak, hor egongo dira, espazio Marzanan jarrita, bestaldetik, iparraldetik etortzen dire bi ahots solagarriak akapela kantatzera, herri kantak ekartzera Bilboko moile batera, Marzana moilera, eta hori dana bermut bat eskuan. Gehiagorik, egia esango txut, izango dira, hain zuzen ere, 4 bermut xurruta, lau bermut xurruta hartuko ditugu goiz horretan, gainera azalpen jantzi batekin, azken batean atxa bermuta da Euskal Herriko bermutik zaharrenetako bat. Zederra, ikusten nabil, literaturak Walt Whitman esatu baterako, zema gauze, Imanol galduten garalako. Kriston ilusioa egiten digu Amaia Lasa poeta berreskuratzea. Eta begira, engantzatu dugu Walt Whitmanen bidetik, Amaia Lasa izan zen, orain dela 40 urte gure lehenengo poeta, emakumezko poeta, eta begira, egonda apur bat eskutatua, orain berreskuratu dugu plazara, eta azaldu genionean Walt Whitmani buruzko zerbait egiteko, bera erabat emozionatuta, gaztetan Walt Whitmanen zale amorratua zelako. Orduan, alde batetik Amaia Lasak bere begirada literarioa jarriko dau, eta bestaldetik Txomin Artolaren semeak banda bat osatu du, bere aitaren kantak
gaur egungo musikara ekartzeko. Ze ona hurbil, ze jatorrodan ganera. Egile horrezan dugu, biran egongo da, Hilda Dau eta bere obra berreskuratu, Hautsidan Foraren aitzakian, zelan egiten da aukeraketa, Imanol, ze zaila aukeraketa egitea? Bai, aukeraketa Jose Carlos Torrek egin dau, berak Juan Carlos Egilorri buruzko tesia egina dauka unibertsitatean, eta bere izan da gure komisarioa irudiak aukeratzeko. Hainbat irudi ikusiko dugu birako hormetan, gaurtik aurrera, eta gero Ruper eta Txagaren kontzertuan beste hainbat proiektatuko dira. Zerra? Ruper eta Txagaren kontzertuan artea alde batetik, musika eta literatura uztartzen dira ere bai. Eta benetan ere esango dizuet, atzo erabat unkitu ginen Senperen eta ikusi genuen oso garaikidea zela. Jose ona, aipatu dit, Anak, unisono esate baterako. Izi Arroza zen, ni bere liburuen oso fana nahi bebai, honek apurtxuet berezitik badaukala iruditzen zait. Bai, loraldian arrisku asko hartzen ditugu, ez? Esploratzen dugu, sartzen gara lurralde ez ezagunetan, eta lauarekin egingo dugun bezala, zerbait esperimentala, hor lekeitio hitza erabili dugu, lauak lekeitio hitza erabiltzen duelako esperimentazioa izendatzeko, Izi Arrozasekin antzeko zerbait egingo dugu, ez? Berak badauka, bere literaturaz gain badauka esperimentatzeko joera bat, eta hor soinuekin esperimentatzen du, beste bi sortzaile ekarriko ditu, haien artean Ainara Legardon, eta bereziki egingo dute loraldirako ikuskizun irakurketa, entzunezko irakurketa bat da. Hau da, soinuekin jokatzen dute, eta Isiarrek bere testo batzuk irakurriko ditu. Bere testu zoragarriak, esango dugu, aditua da bera soinuetan, eta pentsarazten dituzten sekulako ideiak dakartzalako berak beti. Dantza asko, atik konpainaren barrizena, aukera bebai, migratzaileak obrarekin. Bai, ahatik gainera gu Egeileko atrioan gutxitan daukagu aukera hori erabiltzeko, hau izango da gure bigarren aldia, eta nik uste hor edo zer hartzen du gorputza. Eta da azkenengo sorkuntza, Koldo Izagirreren testo batean oinarrituta, eta oso berezi izango da gu Egeileko atrioan. Koreografiak, hori da. Ahatik ikustea, eta gero migratzaileak, ez, hori da aukeran dantza konpainiaren azkenengo lana. Aste honetan okrez banago Donostian, edo datorren astean estrenatzen da Donostian Deferian, eta Bilbon emango dute bigarren emanaldia, eta aukeranek beti kalitatea ekartzen du, ez? Martxoaren 7-ko 27-ra, gaur abiatuta, ezinezko delako danari buruz hitz egitea, oso txukun jarrita daukazu dugu horria bebai, orduen gure ikusentzuliek gonbidatu sartzera, loralia.eus horri horretan, lora zain izateko aukera bebai, eta lagundu jaialdiari doan izan da, eta abantaila batzuk ere badaitu, horri izan emonda eta aldekotasun hori erakutsita. Hau dana, zetarako, Imanol, bituzlako gaizekin gabiltzezen programa oso osatzen, ematen duelako dana, eraiketako dana erortzen dabilela tarteka, ez da? Hau dana, zetarako? Eraikitzeko, zuk esan duzun bezala, ez? Eraiki behar dugu gure izana, gure komunitatea, gure unibertsoa, ez? Eta loraldiak laguntzen du. Da, pieza txiki bat urtean zehar, gu garena izateko, ez? Eta ez bagara, ez dago ezer, ez? Izan behar dugu, ez? Izango gara. Etxien, gero ikusten dauen bat emati, zer gaitik etorri behar da Bilbora? Aukera handia egongo dalako? Zuk aipatu duzun Biblia honetan zerbait aurkituko duela gozatzeko, ez? Unkitzeko eta galderak egiteko bere buruan, ez? Kulturak beti ekartzen du, hausnarketa beti ekartzen du unkipena, ez? Imanol Agirre, gauzat esango zelan politxerako zu. Lan asko eginda, baina zeu epe horren beste
sekulako lana daulako natzien, klaro. Baina loraldi bakoitza maitzen dan bakotxien, seguru apurtxu eta beratxauek. Zariela, seguru baiet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Imanol, etortziarren. Bai. Eskerrik asko txeko guzti bai, plazer bat, hartxaldeko besterdiak. Ederra zuekin egoti, bihar gatoz berriro. Xu bat, agur.